asuntoa da, beti konparatzen dugu, depresioa eukitzea edo triste egotea. Eske bi gauz oso diferente die. Osea, azkenen zuk deprimituta zaudenen, eske ezin dezu ez egin, blokeo horrengatik. Nerabeen Garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Depresioa, bizitzaren zamak zanpatu nau. Ongi etorri guztioi, gaurkoan depresioa landuko dugu, eta, Maitane, nola kokatuko dugu gaurko gaia, zer da depresioa? Bai, nik uste, oraindikan ere ez degula ulertzen norainoko dimentsioa daukan depresioak. Depresioa da ezintasun bat, blokeo ikaragarri bat, momentu batean zure identitatea sostengatzen duen hori erortzen dana, orduan utxune handi bat sentitzen dan momentua da, etxipena daukagu, guk askotan zerk mantentzen gaitu bizitzara, ez? Era bat errotuta. Bada, esperantza hori, gauzak etorreko direla, egite jungo zala, eta depresioakoa dauka etxipen hori, eta ez da hori bakarrik. Askotan ere, porrot sentsazio handi bat. Bizitzan gertatzen zaizkigun gauzagatikan, etortzen dien momentu askogatikan, iristen momentu atera ikustera egiten deguna gezke ateratzen joaten dela, orduan daukagu sentsazio bat bizitzako erronkei ezin erantzun edo abilezi falta bat izango balima gendun bezala. Orduan, imaginatu, bizitzaren pixua, etxipena, kosta, blokeoa, naizen hori puskatu eta utxunea sentitu, eta gehi porrot sentsazio bat. Imaginatu hori, barrukaldean nola bizi daiteken, Telmo, askotan oso errexitz egiten dugu, eta mito asko dituen nada. Zure azalpena oinarri hartutan, nik uste hor mito asko, ez deuseztu beharko genituzkela, eta horietako batzu dira adibidez, ez dela gogo falta bat, ez dela nahi falta bat, eta askotan ez dela esfortzua bakarrik behar, ez? Azkenean dela ezintasun oso handi bat, etorri daitekena, igual, zama oso pixutxu batek, eragindako blokeo batetik, baina laburbilduta izango litzatekeela, gaixotasun fisiko bat bezala tratatu beharrekoa, ez da? Bai, ez hemen, bestela, mitonek mina handia egiten dio depresioa pasatzen duen pertsona bati. Berriro goaz, berdinera, mentala eta emozionala danean, ikusten ez danez kanpotikan, asko kostatzen zaigu sinistea, zerbait erreala edo tangible izan daitekela. Orduan, guk dena nola esfortzuarekin eta ahal degun horrekin konpontzen degunez, uste dugu barrukoa ere horrela dela. Eta ez, gure barrukaldea askoz ere konplexuagoa da, oso konplexua da, eta askotan depresioa etorri daiteke zerbait konkretua pasadalako orain, edo agian atzetik daukagun motxila horrek pixatzen du, motxila puskatzen da, eta orduan azaltzen da. Orduan ez dauka beti, askotan jende asko pasatzen du oso gaizki, ez danean zerbait konkretua gatikan, ez dugu ulertzen zer pasatzen zaigun, ez pasa ez errez, ni supuestamente ondo nago, dena daukat, kontuz zer da dena daukat. Hori zertatzen txorkatia bihurtzen deunean, inork ez du zalantzan jartzen, eta badakigu zer dagoen, eta nundi jo, ez da? Bai. Eta zuk aipatu duzun konplexutasun horrei, argi pixkat jartzeko, nik uste oso interesgarria dela, benetan ez, hortik igaro den pertsona baten testigantza entzutea, ez da Maitane? Era bat, eta hortaragoaz, gure bigarren pildora hori izango da, orain gonbidatua daukagu, eta berak, bere esperientzitik kontatuko digun zer dan benetan depresioa. Elkarrizketa. Mitoak deuseztu ondoren, zer hobe, eta benetan lehengo pertsonan bizi izan duen, eta testigantza bat ekartzea, eta benetan ahotsa ematea ez, bizidunari. Kaixo, Jesus Mari. Kaixo, atxaldeon. Arratxaldeon, zemuz. Ondo. Bueno, galderatxo batzu ditugu berparatuta zuretzako, pixka bat zure ahotsa jasotzeko. Vale, konforme. Jesus Mari, lehenengo galdera da, pixat, azaldu. Zein izan den zure esperientzia eta zer kontatzera etorri zara? Pixka, labur bildu bezala igual kontako nuke, edo ez dakit,
nire esperientziatik ze izan dut, zeren ez da izan gauza bat, izan zen lehenaldia tokau zitzaidala. Egoera putzu baten egon nintzen, putzu beltz baten, eta gaina ez dakizu ze gertatzen zaitzun, eta ez dakizu zergatik zaudeola, eta okerrena da, ez dezu ikusten irten bidea. Eta azkenen, sentitzen zea gaina, ez da sentitzea bakarrik zutaz, da sensazio bat, ez dakizu bakarrik zauden bezala, eta gainan edazu bakarrik egon denbora osoan, da sensazio oso desagradable izango litzateke esplikazio bena. Eta, ez da lehenengo aldi tokau zitzaidana, baina lehenengo eta izan zen oso gogorra, danatan. Emozio horietan, zen nabarmenduko zenuke, igual, gogo falta gauzak egiteko, edo ezin egona? Bai, eta nik azpimarratuko nuke importanteena da, azpimarrateko, gai potentena izango litzateke blokeoa. Blokeoa. Azkenen da, zuk nahi dezu zerbait adibidez ejemplo oso errez. Igual hoean zaude eta esnatzeakoan ez dezu nahi, baina ez dakizu zergatik. Ez dakit... Energia falta handi bat, ez? Bai, eta zu nahi dezu, igual komuna, edo dozein, gauzak oso, dirudienez oso normalak diela, eta errez ateatzen diela, zure burua, zure gorputzakin ez doazte. Ez doaz bat. Ez dela gogo falta, bezita ezintasuna. Ezintasuna hori da. Eta hori da sensazioa lehena. Eta, ze gertatzen nahi da, ez? Eta, baina zer da. Eta, ez da bakarrik, ez da bakarrik, ez dauket gogo zer egiteko, hori baita, baina asuntoa da, gai potentena netzako da, blokeoa. Blokeoa da importantena. Ze hori da igual seguraski ere zaiena esango gendukenez, beste igual modifikatzen jun daiteke beste sintoma asko, baina hori ez, blokeo ordatikan nola atera ez, horri izango da niretzako igualagian zaiena izan daitekena. Karo, azkenen blokeauta egoten batzea, azkenen ez dizu ematen sensazio edo gaia edo ez dakit nola esan da mugitzeko edo zen gauza egiteko, ez daukazu gogo jateko, ez zertaz. Da zaude blokeauta, gaina ezin dezu gai izan pentsatzeko razionalki ezer. Gaina, zaude geldi bezala. Zure gorputza da, harri bat bezala, ez da mugitzen, eta zure burua, dana kudeatzen dizut, zure burua kudeatzen dizut dana. Blokeo hori. Hor, azkenen bizitzako gauza xinplena ere ez, ze komplikatu bilakatu daiteke momentu batean gure bizitzan. Eta askotan hori da, kostatzen zaiguna guri sinistea ez, eta esaten duguna askotan esfortzuaren bitartez, eta nahi izaten aldatu daitekela. Jesus Mari, horrela da, edo zuk zer esango zenioke jendeari ulertzeko pixka bat? Claro, oso ondo esan ez du, azkenen ikusten dugu kanpotik beti, azkenen betikoa da, osasun mentala. Eta zer da, osasun mentala dirudi dala, ez zea gai izaten hoi egiteo, edo ze egitea, zeren ez duzula nahi. Venga, pixkat, zure borondat jarri behar dezu, zerbait egiteko, keba. Ez da hori. Importantena da, estigma hori apurtu egin behar da, eta batez ere jakitea
que ez dala hori, que zuk ez zea gai izan edozin gauza egiteko. Noski. Bai, ez da borondate kontua, ez? Bai, hori da. Zu nola esplikatuko zenioke pertsona bati zer dan depresioa? Baina esaten nahi za pixka bat, baina nola esplikatuko zenioke? Ni beti jartzen dez konparaketa bat, edozein pertsona bat, edozein gaixotasun fisiko daukala, konparau iguala. Txorkatia bihurritzen daunean, ez? Hori da. Inorrek ez dizu esaten korrikan hasteko, ez? Hori da. Claro, normalen depresio batekin zaudenen, claro, eske asuntoa da, que beti konparatzen dugu, depresioa eukitzea edo triste egotea. Eske bi gauz oso diferente die. Osea, azkenen zuk deprimituta zaudenen, eske ezin dezu ez egin, blokeo horrengatik. Claro. Bai, beste gauza da triste egotea, apale egotea, energia bajua izatea, eta beste gauza da blokeo bat egotea, bai mentalki, bai gorputzan, eta horrei ezin buelta eman, eta ez esan duguna, ez dala fisikoa danean ulertzen dugu, hau momentu batean hitz egiten egon geanean lenez, guk itxu bati ez diogu eskatzen ikusteko. Ikusi, ez dauket borondatek, ez da borondate, ez dauket ezer burun, osea, orain blokeautanago, eta nik ez du nahi, nire burua ondo ez funtzionatzen duelako momentu horretan. Hori da, ez da, eske kapaz naizela edo, pues seguro, normalmente bai izango zinatekela kapaz, baina zure burua ez da ondo eta blokeatzen dizu edozein gauza egiteko. Eta iluntasun horretan zeudenean, ze argizpi izan dezu lagungarri? Zer lagundu dizu pixkat hortik ateratzen? Jo, ez ze galdera. Lehenengoa, pues, karo, azkenen, hoi da, izango litzateke azkenen, helburu bezala, baina, karo, ara ailegatzeko, pasu batzuk eman behar dituzu, leno. Adibidez, blokeoi, hasten bazean desblokeatzen pixkanaka, ja hasten zea, gero, zuk esan dezuna, ez? Ze ikusten dezuk, ematen dizu impulso bizitzan segitzeko eta bizirik egon nahi dezuru. Eta hoiz ematen dizu impulso, adibidez nire kasun, nire familia, nire emaztea, nire semea. Zure baliozko harremanek, ez? Hori da. Azkenen oso garrantzituak die. Azkenen haiek ez dakite zertan naizea pasatzen. Ikusten zaizu eta sufritzen nahi dira, baina inorez daki zer sufritzen nahi zarela. Azkenen bakarreko asunto bada. Eta horra debidezuk zer bota izan dezu faltan, edo zer esan dezakezu gizartean jendeak ulertzeko pertsona bat depresioa pasatzen nahi den momentuan, zerk laguntzen dion? Zerk laguntzen du? Nola lagundu dezakegu? Adibidez, gaur nagoen bezalea, alako eskatzen dituet, emate aukara testidiantza emateko, alako gauzak adibidez. Kontatzeak laguntzen dizu? Hori da. Eske kontatu, netzako askapen oso importantea da. Eta azkenen nik uste, jende nabaritzen do, azkenen oraindikan soritzarrez estigma asko dau, honekin. Baina bai egia da, kaletan, jende asko, noizbait, gelditzen zaizu kalentara esaten dizu. Jo, beti esaten dizute, ze hausarta, edo, ez nekin hola zenbintzela eta, ostras, ez nekin hainbeste sufritzen zala, jo, asko ikasten da, alako testimantza entzuten da, eske ez da, eske azkenen nola formatu edo irakatsi jendei. Erakusten pixka bat agian, ez? Osea, erakusten ez nahi dut, erakutsi eta irikitzen ulertzen zer da gertatzen dana, ez? Horretik, ahots horiek zuen ahotsa entzuta pasatzen dunaren ahotsa hori da garrantzitsua. Besteak ere ulertzeko benetan
ez? Nire ideiatikan aparte ze bizitzen aizean, eta hori berak zuri ere demokratizatu bezala egiten dizu, ez? Bai, Bizi izan dezuna. hombre, azkenen baita hoi arrisku bat dauke. Azkenen zure intimidadek aizea zabaltzen, eskez da, hori ez da. Eta hoi zurea baino, azkenen zure familikoa, zeren azkenen hitz egiten errepikatuko naiz berriro. Osea, estigma. Osea, azkenen, baina eske hau zergatik egiten dezu, edo, inorez do jakin beharra dauke zer daukezun, bakoitza danok eukiko dute, zergatik ematen dezu aurpegia, hori, ahora indikan estigma hori, hor dau, eta ez dakit, denbora desente pasatuko da, hori aurrera eramateko. Bai, infarto bat esatea errexagoa da, esango genduken ez, edo zailtasun gutxago dauko, eta ez, nire bikotak infarto bat pasatu du, esatea nire bikotak depresioa pasatu du. Dano gaude kontzientzia duta, zer dan, eta etze protokolo dare, eta hoi, ez dakitze, baina hau oraindikan, eske gaina hau baita izalek jendea pentsatzen da, dauke hau edo depresio bat sortutan da, baina, jakin beharra da, zergatik izango dala. Baita, eske, segitzen gea horrekin estigma, baita, osea, nola zergatik izan, askotan ez dauke zergatik. Etortzen da eta etortzen da. Hori da. Era bat, bestela berriro bilatzen du, nondikan daukan erruduntasun bat edo zerbait horregoteko, ez? Berriro estigma egiten dugu. Osasun mentala nik uste, zuk ondo badakitzu nola dijoazten gai hauek, baina danak horti dijoazten tiro guztik, azkenen, baina zehoze izango da, ez? Zehozen gatik izango da, edo ez da, como que ez da oso garbi. Inorrez dugu galdetzen fisikoki sufritzen nahi dan norbaiti edo dudan jartzen zergatik dauke hori. Edo zergatik sufritzen nahi da bere gaitasun hori. Inor ez dugu, ez? Fisikoki inor ez dugu jartzen. Zalantzan. Hori da. Baina barrukoa danean ez, mentala danean edo emozionala danean, nola oraindikan ez dugun ikusten zenbat kostatzen zaigun hori oraindikan ez ikustea eta bere lekua ematea. Eske emozionala azkenen bideratzen dugu borondatekin. Bai, erabat. Baina esketza hola. Ez daukazen. Zoritzar, askotan ezintasun, eske gehienetan ezintasuna da, ez da eske borondate, ezintasuna da. Momentu hortako, bizitzako momentu hortako ezintasun bada. Gero, prozesuak, terapia, mila gauza lanketa eginez, bloke hortatik ateratzen joan gaitezkena. Baina bloke hori existitzen da eta dago. Eskerrik asko, Mari. Uste ezin argiago azaldu duzula. Erabat, eta ze ondo ze hau nahi deguna da, ez? Pertsona batek ulertzea, ez? Noraino depresioa hitz egiten degunean ez dala nahi kontu bat, baizik eta ezintasun kontu bat. Bagoaz orain, gure pildoetara. Vitamina dosia. Bueno, haze testigantza, entzun berri duguna, bitane. Baina, gure atal hauetan ohikoa den legez, guazen pixa da argia jartzera, guazen vitamina dosi batzuk lantzera, eta bi apuntu batzuk jorratzera. Beraz, Maitane, lehenengoa tratamendu bat egitea, terapia medikua, psikologo, ez? Espezialista batengana joan eta landu ikusteko hori nundik datorren eta ze erantzun posibleak izan ditzazken momentu hortan depresio horrek. Ze bilatu barra daukagu, nundik atera da, nundik etorri dan, eta horrei erantzun horiek emateko zen norberak oso zaila da, ez, depresio bat izan da, bakarrik hori egin ahal izatea. Eta hortarako mito hori esaten duguna laguntza eskatzea. Profesional baten eskuetan. Erabat, eta albalima da gaina, pixka bat, holistikoki izan, eta ez, alderdi ezberdinetako profesionalak ez, ere lantzea, alderdi guztia pixka bat osatzen juteko, asko zero betogo. Tratamendu horietan, askotan ikusi dezakegu nola kirola egitea gomendatzen den, ezta? Horre badaude albondori oso positiboak, bai dopamina dosian, baita ere estres maila murrizterakoan, beraz
aintzat hartzeko, aukeretakoa izango litzateke. Bai, ze kirolak egiten duna da, bestekin harremantzen ere laguntzen gaitu, eta baita ere naturarekin kontaktua egiten. Izan daiteke, gian gimnasio edo kirol konkretu bat egitean norbaitekin, bestekin harremantzen zea, orduan pixka bat ateratzen zea, zure zurrumbi hortatikan, eta baita ere naturak asko laguntzen du, kirola naturan egitea, ze naturak bera badauka kapazitate bat, guri, esango genduken, gure buruari bueltaka gaudenean bertatik atera alizateko, ez? Naturarekin kontaktuak egiten gitu pixkat hemen eta orain egotea, eta deskarge bat ere ematen du orduan, erabat gomendagarria. Zein garrantzitsua. Oso. Eta horrekin batera, ni uste argi, azaldu duela gure gonbidatuak, gure benetako harremanen garrantzia, ez da? Bai, ze hemen, bakardadeaz hitz egiten dugunen askotan ez, esan dugu ez dela inguratuta egotea, jende asko izatea, baizik eta harreman hoiek baliotsuak izatea. Eta harreman baliotsuak esaten dugunean da, pertsona bat oso bakarri sentitzen da, pentsatzen eta sentitzen duen hori ezin dunean konpartitu, eta konpartitzen balimadu, erdiz txorotza hartzen balimadu. Era bat. Eta hori da, depresioan ez, zuesten zean ezin dut, ez nago ondo eta denak zeta, bai, venga, atera, egin zazu. Eta ez kontrakoa, harreman horietan behar duguna da, ulertzea nundik pasatzen ari dan, ez? Sostengatu. Bai, eta horrek laguntzen du bidean ikaragarri, ze pentsatu beti esaten dugula berdina. Bide lagunak behar ditugu, guk bakarrik ezin ditugu gauzak egin gizaki sozialagea eta gure artean behar gera. Eta horrelako kasuetan askoz ere gehiago. Eta guzti honetan, nik uste oso lagungarri izango dela, zuhaitz bat ez, lurrara lotzen den bezalaxe ez, erroak, gure bizitzateara elikatzea ez. Nolabait motiboak, arrazoiak izatea, hoetik jaikitzeko eta albezain beste izatea zentzu horretan. Bai, ze gaur egun gazteengan eta depresioa batzen baditugu gaur egun sare sozialak eta mugikorrarekin, hortan dago gabezi bat. Errotuak zerbaiten parte sentitu ez, eta gauza zailak balima datoz, gezki pasatuko dugu, noski baiet, baina nire sustraiak badakit nun dauden eta nun edituten egotea. Nik ez balima dakit. Zeintu dien nire sustraiak, ez dakit zer nahi deten, hor arriskutsua izan daiteke. Erro haulak ditun zuaitz bat bezala haize bolada mental, bolada... Bai, eta torriko dira. Indartxu baten aurrean, egan atera daiteken bezala atera gaitezke gu baita ere, ez da? Hori da, eta edo zer gauza ez, oso lagungarria izan daiteke, entzute aktiboa, ondoan egon, ez? Hainbesteko osatzen zaigun hori, egon. Onarte, gaurkoa, Maitane, beste zer ez badago, betiko legez, amaituko dugu saioa, altxa burua eta altxa osasuna. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.